Kaixo ekipo, gaur beste erronko batekin etorri naiz. Honen izena Ibaia zeharkatzea da. Eta bueno, izenak esaten daren bezala, gure helburua joku honetan Ibai alde batetik bestera zeharkatzea izango da. Baina, denbora asko goiaz, igeriketako klasietara joan gabe eta pixkat igerixan itxia astuen jau. Orduan beste baliabide batzukin pasabiako alde batetik bestera. Así que tira, guazen azaltera. Hemen ikusten dugun eremua da gure Ibaian zabalera. Baina oso ondixo bada guk aldo erabaki zenbatekoa izan aldan. Eta bueno, lehen esan dugun bezala, ezin alde batetik bestere gerixan pasau. Baina bueno, beste baliabide bat erabiliko dugu. Honek gure zurezko tablak edo kasunetan horrixak edo kartulinak izango dira. Horrela, alde batetik bestera, gure ikutu gabe pasau alkoa. Baina bueno, neguneko gogorra izan da eta pila bat euri egin dau. Eta ikusten dugun bezala, Ibaiak kriston korrontia dauka. Así que, daukagun ur korrentiekin kontuz ibili biako ga, Ze bestela neri irudixen gertu jaten bezala, uran korrontiak tabli aldozko eruan. Eta ez gauko tablaik ezin dugu aurrera jarraitzu. Eta isa aztu jat. Gure bi laguntxo dauzko gamen, hasi que eurak bebai Ibaia pasabia dute. Hauxe izan da dana, espero jokua gustau izatia, eta berran inbetzen zaten zu etxian itxen joku hauxe. Igual pixkat zaila da, espazio eta erabilitzeko materiala gaitxik, baina bueno, seguro aldo zuela zeu zein. Hala, animo eta ondo pasau!